Mobilizazio eguna dute gaurkoan Aiaraldean Elalab, SK eta Estela sindikatuek, Aiaraldeako enpresa batzordeek, sektore publikoko langileek, ostalariek, merkatariek, mugimendu feministak, gazte mugimenduak eta pentsionisten mugimenduak. Guztiek bat egin dute SOS Aiaraldea lemapean zonaldeak bizi duen egoera larria salatzeko. Arratsaldeon guztioi SOS Aiaraldea mobilizazio dinamikaren deitzaileek argi utzi dute Aiaraldearen egoera kezkagarria dela egun, enpresen itxierak, kaleratzeak eta lan baldintzen prekarizazioak medio. Gainera eskualdearen aldeko apustu argi eta irmoaren konpromiso instituzionaleza salatu dute. Aiaraldean etorkizunaren aldeko eta prekarizazioaren aurkako mobilizazio eguna da gaurkoa. Aiaraldeako greba batzordeak SOS Aiaraldea lelopean lanuzteak antolatu ditu eta manifestazioak egin ditu goizean, Laudion eta arratsaldean Amurrion. Milaka herritarrek eta dozenaka aldarriek kaleak hartu dituzte goizean, Laudion egin den protestan. Laudioko plazatik hasi da manifestazioa eta herriko enparantzan ekitaldi batekin bukatutzat eman da goizeko protesta. Gainera, hainbat eragile sozial eta sindikal batu dira eskualdean lanuzteak egiteko deiari. Aiaraldearen etorkizunaren alde, sektore ezberdineko langileek lanuzteak egin dituzte eta kalera atera dira. Tartean, hainbat enpresetako langileak, hezkuntza komunitatea, pentsiodunak, gazteak, mugimendu feminista, sektore publikoko langileak eta ostalariak. Izan ere, Aiaraldea alerta gorrian dagoela salatu dute antolatzaileek eta nabarmendu dute herritar batzuen egoera okertzen denean herria kalera irteten dela. Gauzak horrela bizitzak erdigunean egon arte antolatuta jarraituko dutela berretsi dute. Hau da, enplegu duinaren, kalitatezko zerbitzu publikoaren eta herri bizi baten aldeko borrokan. Bestalde, erakunde publikoei, Eusko Jaurlaritzari eta toki erakundei erantzunkizunak hartu ditzaten eskatu diete, eta horrez gain bizitza erdigunean jarriko duen gizarte eredu baterako beharrezko politikak antolatzea eskatu dute. Gauzak horrela, Aimar Gutierrez, Aiaraldeako greba batzordeko kidea izan dugu goizeko magazinean, eskualdeko egoera eta konkretuki Tubacexeko langileena izpide. Ez da bakarrik Tubacexeko, Tubacexen gatazka bat soilik, baizik eta Tubacexeko
etorkizunak baldintzatuko du, bai ala bai, ez eskualde honetako sektore desberdinetako etorkizuna be bai, Tubacexeko sektore oso eskualde industriala delako gurea, eta beste tailer enpresa txiki asko, baita komerzio eta ostalari asko, sektore industrialean daukatelako euren oinarria, orduan, kezkagarria egoera, baina itxaropentza be bai, ez Tubacexeko grebalariek hor jarraitzutelako, 12 egun ez dagoeneko, eta hor jarraitzeko asmoa dute, zuzendaritzak mahai gainean jarrituen kaleratzeak kendu arte. Eta izurriari helduta, COVID-19aren transmisio kurbak beheranzko joera argia erakutsi du azken asteetan Hego Euskal Herrian, baina jaitsiera hori eten eginda. Era berean, astearte honetan indarrean sartu dira, Labik erabakitako azken neurriak. Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko bozeramailea da, parlamentuan eta neurrien arintzeaz aritu da. Egia da, ez daitekela oso ondo ulertu, datuak berriro ere okertzen ari direnean neurriak malgutzearena, ezta? Baina nik, era berean mahai gainean jarri nahi nuke, gero eta jende gehiago ari dela txertatzen, asko kostata eta oso geldo joan ondoren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan batez ere txertaketak hartu duela martxa bat, eta martxa horrek ere printzipioz pentsatu leikela izan ditzakela ondorioak dena den. Nik uste dut era honetako erabakiak hartzen direnean herritarrei oso ondo esplikatu behar zaiela zergatik hartu diren neurriak eta ze aldagai berri egon diren datu berrien aurrean erabaki ezberdinak hartzeko. Hala gaurtik aurrera izango den aldaketa nagusia ordutegiak luzatzea izango da, izan ere gaueko 12 arte ireki halko dira establezimenduak eta ordura arte egin halko dira kultur eta merkataritza jarduerak. Labiren aholku batzordeak zur jokatu nahi izan omen du, eta horregatik atzeratu ditu hainbat neurri. Intzidentzia metatua onda 50 baino txikiagoa izan arte. Adibidez, jarduerak eteteko eta establezimenduak ixteko ordutegia goizaldeko ordu batera luzatzea, edo txokoak eta elkarte gastronomikoak irekitzea. Horrez gain, biztanle piramidearen adin talde handienetara iristeko bidean da txertaketa prozesua Hego Euskal Herrian. Datorren astean 59 urtetik beherako herritarrak txertatzen hasi nahi dute Osakidetzak eta Osasunbideak. Atzo asmo horren berri eman zuen Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak. Nafarroan asmo ez zarago, emanak dituzte jada lehen txandak. Astelehen goizean hastekoak dira adintarte horretako lehen dosiak jartzen. Ipar Euskal Herrian berriz, are aurreratuago dute prozesua astelehenetik jada 18 urtetik gorako guztiek aukera baitute txertatzeko ordua eskatzeko. Nafarroa gainera positiboen gorakadarekin hasi du ekaina Josu Ganuzak kontatuko digu Iruñatik, izan ere alda ere COVID-atuei dagokienez igoera tendentzia baieztatu eginda eta gaurkoan 86 gaixo berri zenbatu dituzte hemen Foru Erkidegoan Osasunbideak emandako behin-behineko datuen arabera. Osasun agintaritzak ohartarazi du dagoeneko zepa britainiarra edo aldaera britainiarra ez dela nagusia 190 horretan, eta beste aldaera batzuek geroz eta presentzia handiagoa izaten ari direla, tartean zepa hegoafrikarra eta Indiako zepa hori. Gauzak horrela azken 24 orduetan 424 positibo zenbatu dituzte, Hego Euskal Herrian 10.678 test eginda. Beraz, intzidentzia tasa 3,9 dago. Bestaldetik, gali ikertzeko sortutako B-egiaz plataformak ostiralean iragarriko du Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzaren erantzuna. Plataformak besteak beste gal nork antolatu zuen ikertzeko eskaera egin zuen eta iragarri du ekinbide berriak abian jarriko dituztela egia osoa jakite aldera. Gal ikertzeko eta talde horren atzan nortzu zeuden jakiteko B-egiaz izeneko plataforma berrioa sortu zutela iragarri zuen Pili Zabala Josi Zabalaren arrebak otsailean, kasuari buruz prentsan agertutako informazio berrien harira. Plataformaren lehen jarduketetako bat Gipuzkoako Auzitegiko Fiskaltzari egindako eskaera izan zen, agertutako informazio berrien argitan eginbideak ireki zitzan. Besteak beste gal nork antolatu zuen ikertzeko eta orain arte inputatu gabeko pertsonek esku hartu izan zutelakoan. Kalparsoro Gipuzkoako Fiskalburuak Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzari igorri zion eskaera. Bi egun barru agerraldia egingo dute Madrilen B-egiaz plataformako kideek eta bertan fiskaltzaren erantzuna zein izan den jakinaraziko dute.
Dena den plataformak iragarri du ekinbide berriak abian jarriko dituztela, behingoz estatu krimen hauen inguruan egia osoa eta sustatzaileak nortzuk izan ziren jakite aldera. Bien bitartean ateak zabaldu ditu biktimen memoriala Gasteizen Espainiako Bankuaren eraikin zaharrean. 1960tik 2021 indarkeria mota ezberdinek eragindako biktimen omenezko museoa da. Besteak beste, ETAk, GALek, BVek, GRAPok eta jihadismoak hildako 1463 biktimei eta 4977 zaurituei egiten die gorazarre. Terrorismoak eragindako biktimei aitortza egitea museoaren helburua, baina beste zeren gainetik ETAk eragindako biktimen memoria gordetzeko gunea izango da. Florencia Domínguez biktimen memorialeko presidenteak atzo nabarmendu zuenez. Izan ere, ETAren biktimak daude zentro berriaren erdigunean, eta haien omenez egin dute memorialaren zatirik garrantzitsuena. Ostera oraimenezkoak ez ditu kontuan hartu estatuaren indarkeriak eta frankismoak eragindako biktima ugari. Kanpoan utzi ditu esaterako 1976ko martxoaren 3 polizia Gasteizen hildako 5 langileak, elkarte memorialistek atzo salatu zutenez. Hain justu memorialak biktima asko antzi dituela kritikatu zuen bilkura batean Euskal Herriko elkarte memorialistak batzen dituen memoria osoa sareak. Testuinguru horretan sortu oso kritiko mintzatu zen zentroaren ikuspegiaz. Ohar batean adierazi zuen zentroak ez dituela Euskal Herrian gertatutako indarkeria mota ezberdinen ondorioak bere osotasunan jasotzen, era partzialean baizik. Eta bete-betean Euskal Herrian eraiki nahi den elkarbizitza demokratikorako esparruaren aurkako tresna bilakatuko dela. Alduguk berriz eskatu zuen giza eskubideen urraketen ondorioz jasandako sufrimenduari buruzko memoria kolektibo eta partekatua osatzeko, eta arbuiatu egin zuen polizia abusua jasandako biktimek lekurik ez izatea zentroan. Era berean botere judizialaren kontseilu nagusiaren arabera, frankismoaren apologia egitea adierazpen askatasuna da. Hori da zehaztu duena memoria demokratikoaren legeari buruz egindako txostenean. Datorren asteleneko osoko bilkurak eztabaidatuko du horixe bera. Madrilgo botere judizialaren kontseilu nagusiak memoria demokratikoaren legeari buruzko txosten proposamen bat igorri du eta zalantzan jartzen du arau berriak dakarren aldaketa nagusietako baten legezkotasuna. Hain zuzen, frankismoaren apologia egiten duten fundazioak debekatzea bilatzen duena. Botere judizialaren aburuz diktadura goraipatzen duten fundazioak Francisco Franco Fundazioa esaterako adierazpen askatasunaren markoaren barruan kokatzen dira. Naiz eta balio konstituzionalen aurkako ideiak zabaldu, beti ere estatu kolpearen, gerra zibilaren edo frankismoaren biktimen aurkako gorrotoa edo indarkeria bultzatzen ez badute, diote txostenean. Beraz, botere judizialak ebatzi du erakunde frankistak debekatzea Espainiar konstituzioan jasotako askatasun ideologikorako eskubidea urratuko lukeela. Bestalde, lege proiektuak memoria demokratikoaren aurkakotzat jotzen ditu biktimen edo haien senideen gutxiespena edo humilazioa dakarten ekintza publiko. Eta Euskal presoen ongi etorriei dagokienez, Madrilgo ministerioak aurreratua dauka presoen harreretan parte hartzen dutenei zigorrak ezartzeko araudia. Hori baieztatu du Grande Marlaska barne ministroak Espainiako irrati kate publikoan. Neurri horrek eragina izango luke, epaiek terrorismoa goratzea delitutzat jotzen ez dituzten kasuetan. Si dentro de un Estado de Derecho, dentro de lo que son los márgenes de jus puniendi del Estado dentro del derecho penal, esas conductas se entiende que no son susceptibles de constituir un delito de enaltecimiento. Nosotros estamos trabajando y ya tenemos un texto avanzado, un borrador avanzado de que se constituya en una infracción de carácter administrativo con la sanción correspondiente. Aldiz, Maria Txibite Nafarroako Foru Gobernuko lehendakariak eta Mikel Iceta Espainiako lurralde politika eta funtzio publikoko ministroak izenpetuta iritsiko da Nafarroara espetxeen osasunaren eskumena abuztuaren batetik aurrera. Hala, Iruñeko espetxeko 300 presoak osasun bidearen sarean sartuko dira. Josu Ganuza. Gaurkoan, Nafarroak eta estatuak espetxe osasungintzaren inguruko akordioa sinatu dute, hemen Iruñean, hiriburuan, eta tartean hitzartu dutena da, Nafarroak estatuari ematen dion diru kantitatearen 1,6% deskontatuko zaiola, hau da 2,1 milioi euro, espetxe osasungintzan inbertitzeko. Tartean diru kantitate hori erabiliko da, espetxetan lan egiten duten osasun arloko profesionalen soldatak ordaintzeko, osotara 10 pertsona arituko dira bertan.
Nafarroak jarrita. Eta Nafarroatik mugitu gabe, 3.869 ikasle gaur hasi dira unibertsitatera sartzeko hautaprobak egiten. Hasi da unibertsitatean sartzeko hautaproba Nafarroan. Ia 3.900 ikasle bertaratu dira gaurkoan Nafarroako Unibertsitate Publikoaren Iruña eta Tuterako kanpusetara unibertsitatean sartzeko ebaluaketa garai bateko selektibitatea egiteko. 7 epaimahai izango ditu aurten probak, 6 Iruñean, haietatik 2 euskarazkoak eta bestea Tuterakoa. Genero ikuspegitik deitutako 3.869 ikasleetatik 2.276 emakumeak izan dira eta euskarazko ikasleen datuak lehen aldiz 1000 ikasleen langa gainditu du. Goizeko 9:30 hasi dira azterketa egiten Nafarroa osoko batxilergoko ikasle gazteak eta hasiera ordua gerturatu ahala urduritasuna izan da nagusi. Iaz ezoiko formatuan egin zuten azterketa era deslokalizatuan eta aurten 100% formatu presentziala berreskuratu dute. Azterketa ereduari dagokionez iazko eredua ezarri dute eta horrela gai bakoitzeko aukera bakarra izango dute ikasleek eta bertan ageri den galdera sortatik batzuk aukeratzeko aukera izanen dute. Segurtasuna bermatzearren COVID sintomak dituztenek, etxeratzeko agindua dutenek, ala gaixo baten gertuko kontaktua direnek, ez dute azterketa egiterik izango lehen deialdian eta ezoiko bigarren deialdi bat deituko du unibertsitateak heldu den astean eta honetan parte hartuko duten ikasleak gaur hasiteko azterketetan parte hartuko dutenen zerrendan sartuko dituzte. Aurreko urteetako bigarren deialdia beraz, 3. izango da aurten eta irailean izango da. Azterketen emaitzen berri ekainaren 10ean izango dute ikasleek Nafarroako Unibertsitate Publikoko webgunean zein mugikorretarako aplikazioan. Ezin badute egin, konfinatuta badaude, orduan eskainiko diegu beste aukera bat, beste data bat, azterketak berriro egiteko. Eskainiko diogu ezoiko deialdia, baina lortuko dute txartela, lortuko duten dituzten emaitzak, izango dira ohikoa bezala. Ekonomia arloko gaiekin bueltan, jaitsiera handia izan du langabezia erregistratuak maiatzean. SEPE Espainiako enplegu zerbitzuak emandako datuen arabera, 161.178 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Lanbideren eta Nafar Lantzararen bulegoetan. Apirilean baino, 7.559 gutxiago direlarik. Idoia Mendia bigarren lehendakariordea eta lan eta enplegu sailburua aritu da Euskal Autonomia Erkidegoko egoeraz. Gaur, enplegu datu berriak ezagutu ditugu. Aukeren bilakaera adierazten duten datu berriak ezagutu ditugu. Nola ari diren krisi latz honetan, inork ezagutu duen sakonena. Eta beste hilabete batez, ikusten dugu Euskadi indartsoa dela. Euskadik duela urtebete inork uste baino hobeto eutsi diola. Gobernuen aleginak enpleguari eustea ahalbidetu duela. Gizarte eragileen aleginari esker ez da suntsitu, erteen akordioi esker. Eta enpresen eta langileen aleginari esker, krisia hasi eta 15 hilabetera galdutako ia guztia berreskuratu dugu. Euskadiko gizarte eta ekonomia berrikurantzuako eta irtenbide sendorako lurrik onena da. Langatazkei helduta berriz Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoko ehunka lan zentroetako langileak kalera atera dira bart enplegu publikoa sortu eta behin-behineko langileen kontsolidazioa exigitzeko. Hurrengo mobilizazio eguna ekainaren 5ean izango dute.
Ostera beste 4 pertsona inputatu dituzte Osakidetzaren lan eskaintza publikoko iruzurrari lotuta. LAB sindikatuak jakinarazi du uztailean deklaratu beharko dutela, Udan Arbeok landu du gaia. Labeko arbat bidez jakitera manduenez, Gasteizko bigarren instrukzio epaitegiko magistratuak onartu egin du sindikatuak Osakidetzako lan eskaintza publikoari buruz egindako zenbait eginbide izapidetzea. Besteak beste 4 pertsona inputatzea eta ondorioz 11 inputatu daude orain arte. Bertan ikertutako eta uztailaren 8an deklaratuko duten pertsonen zerrendan sartu berri ematen du. Debagoieneko traumatologiako zerbitzu buruak kirurgia plastiko eta konpontzailearen lehen azterketaren 2 egile eta oposiziogile badira. Halaber, epaileak onartu egin du uztailaren 6erako hainbat pertsonak lekuko gisa deklaratzea. Horien artean Fulgencio Ledo herri arduralaritzaren Euskal Erakundeko arduradunak lekuko gisa deklaratuko du. Jotmaileko kontu batetik mezu elektroniko bai jaso baitzuen. Oposiziogile baten hautaketa prozesuarekin jarraitzari uko egiteko eskatuz. Zentzu horretan Labek nabarmendu duenez oposiziogile horrek ikertu gisa egindako deklarazioare eskatu zuten. Azterketa teorikoan 100-62 puntu lortu zituen, hau da notarik altuena. Hurrengo oposiziogileak 58 lortu zituen eta azterketa hori 20 oposiziogiletik 6 bakarrik gainditu zuten. Testuinguru honetan epaileak erabaki du oraindik erantzunik gabe uztea Osakidetzako zuzendaritzako kideak ikertu gisa aipatzeko eskara. Izan ere, LAB sindikatua gune operatiboaren barruan identifikatu du bere erabakiekin filtratzeak gertatzeko baldintza ezin hobeak sortzez arduratzen zela eta salaketarik egonez gero isilarazi eta ezkutatu egiten zituela, zigorri gabe gera zitezen. Labek egindako herri akusazioaren arabera, Jon Darpon, Maria Jesus Mujika, Juan Carlos Soto, Andoni Artela, Xabier Balerdi eta Miren Apariziok osatutako gune operatibo horren jarduketak, legez kanpoko elkarkidetzaren sekretuen berrimatearen eta kontratazioan iruzur egitaren delituen barruan sartuko lirateke. Katalunian alokairuak erregulatzeko legea onartu zenetik 6 hilabete igaro dira dagoeneko eta ondorioak ikusten ari dira. Kontratuak sinatzeko joera areagotu da eta alokairuen bataz besteko presioa jaitsi egin da. Etxebizitza sailaren azken txostenak bertan behera uzten du hile ezinen lobiak zioena, ez baita merkatua ondoratu. Urtetik urtera ia 105 egin du behera alokairuaren prezioak araututako udalerrietan eta 101 igo da erregulaziorik gabekoetan. Datu hauek jaso dira Madrilgo gobernua etxebizitza legea negoziatzen ari den bitartean. Eta nazioarteko gaiekin jarraiki Brahim Gali Fronte Polisarioko burua itzuli da Algeriara. Noainen hartu du Algeriara eraman duen hegazkin ofiziala, bart gauean Espainiako Auzitegi Nazionalak atzo aske utzi eta gero. Brahim Gali, Mendebaldeko Saharako presidentea, Algeriara itzuli da, bart gauean noaingo aireportuan hegazkin algeriar ofizial bat hartutan. Hilabete terdi eman du Logroñon ospitaleratutan. Atzo bertan, Audientzia Nazionaleko Pedraz epailearen aurrean deklaratu behar izan zuen, baina epaileak ez du delitu zantzurik ikusi. Hala, oztopo legalik gabe irten izan du Estatu Espainiarretik. Epaileak atzoko deklarazioaren ondoren adierazi duenez, akusazioaren txostenak ez du eman, Gali inolako delituren erantzule dela uste izateko, arrazoi nahikoak daudela bermatzen duen zantzurik ere. Ondorioz, akusazioak eskatzen zituen Galiren aurkako behin-behineko neurriak, behin-behineko espetxeratzea eta pasaportea kentzea, ez ditu beharrezkotzat jo epaileak. Esan bezala, goizean epaileren aurrean deklaratu ondoren, gaueko 10etan alta jaso eta goizaldeko ordu bat erdiak inguruan hartu du Algeriara itzultzeko hegazkina Galik. Aldez aurretik, iturri judizialek baieztatu zuten, egungo egoeran, Galik ez zuela Estatu Espainiarretik irteteko inolako eragozpenik. Gobernu Espainiarrak dio, ohiko bide diplomatikoen bitartez jakinarazi diotela Marokori, Gali Espainiar estatutik irten dela. Azkenean gertatu den moduan, Gali Algeriara itzultzekotan, azken asteotako krisi diplomatikoa are gehiago okertzeko mehatxua egina zuen Marokok. Gogoratu, 48 ordutan, 8.000 migratzaile ingururi, erresuma magrebiarraren eta Zeutaren arteko muga zeharkatzen utzi ziela Rabatek, Madrilgo gobernuaren aurrean presio egiteko modu gisa.
Pasaden igandean ospatu zen ibilaldia eta helburuak beteta Sopelako Anderduna eta Leioako betiko ikastoletakoak pozik daude jendearen erantzunarekin ibilaldiaren ondoren. Artekaleko lantaldea bi ikastoletako zuzendariekin izan da. Ibilaldia erabat berezia izan da urten, zuek izan duzue hori antolatzeko ardura, aukera, baina ardura ere. Lehenengo bote prontoan zelako ibilaldia izan da, zelan bizi izan duzue? Bueno, hasieran gogorra izan zen. Justo ibilbidearekin hasi ginean pandemian sartu ginen, eta gauza guztiak mitaren bitartez egin behar izan genituen, eta hartzea erabakiak egoera horretan gogorrak izan ziren. Gero ja irailean berriro, erabaki behar genuen baietz aurrera ala ez, eta justo kurtsoaren beldurrak eta hori genituen gainean, eta guztiz ere erabaki genuen aurrera egitea. Prestakuntza saritu izan zarete, baina egunak berak, ibilaldiaren egunak, ibilaldi batek behar duen guztia zuen. Eguraldi ezin hobea, jendea biltzea lortu izan duzue, baina aipatu duzu bezala, ez da ibilaldi arrunt bat, ez da izan denok buruan genuen ibilaldia, oindala urte terdi buruan genuen ibilaldi hori. Bai, hori aldatu da, zeharo aldatu da, ez da. Ibilaldi batek ibilbiderik ez daukan ibilaldia horre asko esaten du, ez da. Ze ibilbidean ikuste dut beti izan dela ibilaldiaren ezaugarri oso importante bat, ez da. Eta gero, beste kontu batzuk ere esango nuke, ibilaldi arrun batean pertsona edo jendarteak aukera dauka leku batean edo bestean parte hartzeko. Eta hau, honek, guk antolatu dugun honek, gehiago familiarragoa zela esango nuke, edo adin bati begirakoa zela, eta hor gazteek apur bat galdu dutela ibilaldiak eskaini aldizkien beste aukerak, ez da, kontzertuak eta lakoak. Datuei erreparatuta, naiz eta gauden egoeran egonda, bada zerbait. 1800 pertsona bildu izana, Euskararen alde, ikastolen alde, Bizkaiko ikastolen jaiarekin bat egin duen herritar kopuru hori, bada ospatzekoa. Ospatzea beti zaila da garai hauetan, eta beti gauzak pandemiaren arabera egiten direnean, baina tira, 1800 lagun bildu izana, ez dakit zelan baloratzen duzu, antolatzaile moduan. Ez oso ondo, gure dut ez geneukan aukerarik ere jente gehiago hartzeko bentsagunetan. Gero, zegoen azoka eta azokan ere badakigu hainbat jente bile dela. Herriko plazan zegoen, Sopelan eguraldi ona eta horrek berez erakartzen du jente asko eta jente asko hurbildu zen azokara bai. Orduan, 1800 guneetan izan ziren, gune itxiak eta aurretik izena eman behar zegoen horietan, baina, jente gehiago ere egon da, eta bai, guretzako bai, ze gu bete dugu gu genukan aukera edo gu planteatzen genuen aukera hori, ez da. Gauzak horrelan Izuri eta Zuniri taldearen irauten abestiaren bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiarei. Hilaren 8an argitaratzekoa den Anubis diskoaren bigarren aurrerapena abestia da. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Norbait ezan zu noiz behin, egiarron bat itzela, gizak ezela lurrako animalirik basatiena, kilo bat belarrerein, sustatu azpi jokua, edo serio jarri biziklatu sarri atzen gatuko zea. Eusko sortzaileak gara Euskadi azitzeko, gerturik daukagu flowa bere aldez emateko. Ezberdina abierazi, bakarriko kolektiboki, barruan gehatzen zain zuduntasun punto horrek astindarazi, bizitza galdu edo irabazi, eutxi biarriozu zabor hori, beleunen liberriak horrela aziko diratan ezako da oso larri, bukatuko gu etxean itxita txarraska batekin argibili.